2019ko abuztuaren 16an, San Mamesen, milaka bihotzen artean, bazen nire sabelean, oraindik inork ezagutzen ez zuen eskutuko bihotz zurigorri bat. Bihotziki hura, nire taupadekin batera bizkortu egin zen, Adurisek txilenaz Barsari gola sartu zionean. Handik aste betera, berri ona eman genion familiari. Gure semea, apirilean jaioko zen. Ilobak, disfrutatzeko eta mimatzeko daudela diote, eta gure aitak hori zebera egingo zuela erabaki zuen. Horiek horrela, berria jasota denbora gutxira, klubera jo zuen Iloba bazkide egitera. Aitaren ustez, ilusioak ezinbestekoak dira bizitzeko eta, aldela, bihotzak agintzen duenean bete behar dira. Horregatik, oraindik jaio ezen eta izenik ez zuen Iloba, Anastasio izenez inskribatu zuen. Modu horretan, gure familiako umeak tripan dauden bitartean izenbitzi ez deitzeko dagoen ohitura zaharrari jarraipena eman zion. Eskerrak, jaiotakoan bere benetako izenarekin inskribatu ahal izan zuen, Ekain. Patuaren indarra izango da, auskalo. Baina Ekain tripan zegoela San Mamesera joan zen, azkenaldia, 2020ko otsailaren 6a izan zen. Beste behin ere, Atletikek Barsaren aurka jokatu zuenean. Orduko hartan, kopako finalerdietarako sailkatu zen Atletik. Azken minutuan Williamsek sartutako golari esker. Partida horren ostean, COVID dela eta egoerak okerrera egin zuen eta ez ginen leku jendetsuetara bueltatzera ausartu. Haurdunaldiaren azken asteak pandemiaren garai gogorrenean izan ziren eta etxean sartuta eman genituen. Baina, ekaitzaren osteko lehen argi izpiak bezala, konfinamenduko azken egunean mundura sortu zen Ekain. Kanpoan, ilun zegoen logelara heldu ginenerako. Horrek ordea, itxaropena eta indarra helarazteko asmoz argistatuta zegoen San Mamesen irudia edertu besterik ez zuen egiten. Gure izan zen, gure semeak kanpoko munduaz jaso zuen lehen irudia, gure zelaia. Ekainen birraititea mama ere, hau da, nire aititea mama, bazkideak ziren. Aititek, oso txikiak ginenetik, neba eta bioi, galdera erraz bati hitz bakarrarekin erantzuten irakatsi zigun. Atletik, galdetzen zigun. Sakratua, erantzuten genion irmo. Hori da gure familian Atletik, sakratua. Eta belaunaldiz belaunaldi, aritz zaharraren enborretik loratuz doa orbel berria. Bidea, aldiz, ez da beti erraza izaten. Atletik zaleok, ondo dakigu hori. Eta hasiera malkartsua eta isoikoa izan dute pandemiako umeek. Ekainek, gainontzeko jaioberriek bezala, ahoa estalita daraman jendartea ezagutu du, baina ikasi du pertsonen begietan irribarreak ikusten. Ez ditu ohikoak diren besarkada eta musuak jaso gertu-gertukoak ez direnengandik. Baina aldu zaio guzti horien berotasuna eta gertutasuna. Eta egia da, guztiok biltzen gaituen ziurgabetasun momentu honetan, ez dakigula zenolako bidetatik jo beharko dugun. Baina badakigu, guztietan Atletik egongo dela. Ekainek, oraindik ez du bazkide karneta estreinatzeko aukerarik izan. Baina hasia da dagoeneko sentimendua indartzen. Badaki Atletik esaten, eta beso altzatuz, ieup, erantzuten, hitz magikoa entzuten duenean. Familian, orain arte, hiru belaunaldi ginen Atletikeko bazkide. Aitite Luis eta Mama Carmen, Aita Luis, Neba Aitor eta Bostok. Ekainek hartu du orain laugarren belaunaldiaren eserlekua. Eta prest dago beraz, kamiseta jantzi, lekuko hartu eta zaleekin batera orru egiteko. Irantzu naiz, Ekainen ama eta Atletikeko bazkidea naiz.